Lauaseta ikastolan, orain dela 3 ikasturte hasi ziren lan proiektuak garatzen. Ordurik ona, euren apostua beti izan da ikasgai guztiak biltzen dituzten lan proiektuak egitea. Nerea Aburtok, ikastolako hizkuntz didaktikaren berriztapenerako arduradunak, azalduko digu lan proiektu hauen nondik norakoak. Lauasetan sortu eta garatzen ditugun proiektu multidisiplinarrekin 15 egunez ikasleen ohiko ordutegi eta arloen antolaketak gainditu nahi ditugu. Eta bizipenari, hausnarketari eta ondorioen azalpenari arreta berezia eskaini. Ikasleek garatu beharreko konpetentzietan jarriz lanaren ardatza eta ez hainbeste ohi den bezala arloen eduki espezifikoetan. Ikasturte honetan, lehen hezkuntzako 2. eta 3. zikloko eta DBH-ko maila guztietan egingo ditugu, eta horrengo ikasturtean, batxilergora egingo dugu saltoa. Lan proiektu bat ona izan dadin, gure ustez, esanguratsua eta erreala izan behar du. Gaur egungo gizartearen errealitateari erantzuna ematen diona. Horregatik, arazoen ebazpenean oinarritutako komunikazio proiektuak diseinatu eta garatzen ditugu. Gure munduko arazo edo egoeraren bat ulertu eta irtenbidea bilatzea proposatzen duten proiektuak. Eta era berean, prozesuan zehar bildutako ezagutza eta ondorioen komunikazio bat suposatzen dutenak, erakusketa, publizitate kanpaina, blog edota ahozko defentsa baten bitartez adibidez. Ikasleek oso modu positiboan hartu izan dituzte proiektu hauek. Ohiko antolaketatik kanpo gelditzen den zerbait delako, baina batez ere oso biziak egin ditugulako. Hainbat hitzaldi, erakusketa eta errealitatearen analisi zuzenekin. Horrela, hoberen baloratu izan dituzten ekintzak, etorkinekin egindako World Cafea, beste maila batzuetako ikasleek bideratutako praktika zientifiko ludikoak, adituen hitzaldiak, ginkanak eta roleplayinak izan dira. Eurentzako oso esanguratsua izan da aztertu beharreko arazoen protagonistak ezagutzea, euren errealitatera hurbiltzea eta beste maila batzuetako ikasleekin ezagutzak partekatzea. Eta era berean, ikasteko aukerak edonon eta edozein momentutan ager daitezkeela erakutsi diegu. Antzeman daitekenez, honelako proiektuak diseinatzerakoan, hizkuntzak era bateratuan ulertzen ditugu, eta helburuak eta ebaluazio irizpideak ez dira arloka planteatzen, azken komunikazio produktu baten zerbitzura baizik. Horrela, honelako proiektuekin, hizkuntzek inoiz baino gehiago balio dute hezkuntza esparruan mundua ulertzeko, besteekin erlazionatzeko, eta pertsonen ikaskuntza, sentimendu, hausnarketa, esperientzia eta ametsen adierazpenerako. Proiektu multidisiplinarrek hezkuntza marko berrien eta gizartearen gaur egungo exigentzia maila eta mota ezberdinei erantzuna emateko modua eskaintzen digute. Loek berak proiektuka programatzeko aukera eskaintzen du, eta oinarrizko konpetentziak landu eta ebaluatzeko agindua ematen duenean, proposamen bateratu eta bakarra egiten du arlo guztientzat. Beraz, marko berri horren aurrean, zergaitik modu isolatuan lanean jarraitu?